Eta badakigu bai, nork jaurtiko duen koetea aurtengo Euskal Herriko hiriburu garrantzitsu eta zaharreneko festa nagusiari hasiera emateko. Nork garbituko ote ditu baina arropa zuriak guztiak dotore izateko. Zenbat egun dira? Tira, horretan utziko dugu edonola ere udako kanpainari begira Nafarrak beste urte batez, gainerakoen aurretik esango genuke. Zure laztanek zoratu egiten naute. Zure errespetuak are gehiago. Eta gaurko Nafar News honekin hasi eta bukatzeko, intro handi honi hasi eta bukaera emateko, tira, badakizue bandera urdinik ez omen duten nahi, Allozen, zein izango ote da arrazoia bandera gorrian